la bizindier... En fin. Saio... Marika eta boiera, ez bitarra, kuirra, transa. Marika eta boiera, mundua ederragoa, da hurbilduz bazterrera. Bai ba, galdetu bestela Silbeirari. Ez daukat errateko modukorik ezer, zorionak saioa eta zuei mil esker. Xabi, ez dela inbesterako. Adela, no te me achicopales. No te me achicopales. Paserik bai, edo ez, orduan. Parece, no parece. Y parece pareciendo, pero no es la misma mirada. Amairu urte Mikel Laboa zendu zela, eta oraindik gaur balitz bezala sentitzen dugu, Mikel, zuretzat. Egunda benduaren lehena 2008koa Gauza txikien erresumatik partitu da maixua. Hau zen eta da, genio bat. Kaixo, kuadrilla, hemen zinaten denak abesten, Amairu urte, ez zaizu iruditzen atzo izan zela? Bai, ez dela joan, ez? Oraindik ere entzuten ditugunean, ez? Lehen martxaren lehen notak entzuten ditugunean, gurekin dago. Bai, hori da, segurazki aktualitatea ez dolako gandu, ez? Baita ere. Hasieran ikusi dugun hori ez da, gaina nokatxipar eta ez da batzutan gainera gazte gu baino. Esaten dute ez da, tipo ipixka zoroa zegoena, bai, zoro totala, transgresore total, ez da Euskal Herrian izan duguna. Izan barren gora lagoa eta behera labia, ez? Pixkat. Zuk ekine, forever in love laboarekin. No te me achicopales. Eta oso errepikakorra nabilenez kontuarekin, ez donk amaitu. Amairu urte, eta egia da, baina alaxe da ez da. Ez donk amairu. Eta betiko argia bakarrik ez. Sormenari atea zabaldu, eta zenbat muga gainditu, eta zenbat zubireiki. Eta zenbat zubireiki, nik gogoan dut, eta hori da revival hasteko Bob Dylanekin batera egin zuen azken kontzertu hartan ikusi nuen Ondarretan. Eta plazerra, ez da, alare gogoratzen naiz aurrean gazte batzuk nituela euskaldun batzuk, esaten, noiz bukatuko uzarronek eta dator urrongoa Bob Dylan. Esan nukao, nerabea dator urrongoa, ez da? Baina, bueno, hortxe geratuko da, Mikel Laboa, amairu urte. Horre esan beharra dago, ala ere Bob Dylanek miek esan zutenaren abera etzion utzi holtzara igotzen, zegokion momentuan, eta akaso irudi historiko bat gertatu zitekeena, arroputz janki batek izorratu zuen, hori bai, denen txalo artean. Beti bezala. Beraz, gora Mikel eta bera beste batzuk. Baina, bueno, Bob Dylanen irudiak geratzen dira, We Are The World kantatzen negargarriki, beraz? Begira, tesea oso hori datorrean saiorako berreskuratuko. Berriro berreskuratuko. Leheneko txikia. Bob Dylan eta zitzegin, baino nahiago bintzat guazen jarritza pixka Ruper eta bere omenezko Mikel Laboaren abestiarekin. Euskaldun jendean egar ez dago Eskiulatik berangora Sekula belaradiko kantari Zure ahotsa entzun gurana Eta gaur ere albiste txar bat ere izan dugu, egunotan izan ere Pampi Laduxen eriotzaz ere jakin dugu, eta hauxe gure omenalditxoa.
kantatzen egiten den, frontoian kantatzen, ez da izek kantatzen, dena kantatzen? Kantatzen eta jaten. Bai. Eta edaten. Bai. Gero eta gutxi kantatzen dela eta guztiz ere, ez? Taberna guztietan musika volumen handixian dago eta, bueno... Egia, eta kaletik ezin da kantatu. Bueno, dutxan, ez dela? Bai, baina ja ez da gauza bera. Zuk gainera ekine... Eta maskarillarekin hori, bueno, goratu ezagun finala gelditu zutela frontoian beste musukoaren historiarekin. Bueno, kasi kantatzen dugunentzat mesede, maskarillai kulpa bota eta kitxo. Bai, eta hoi hobena da, jendeak ezakienen letra, kola. Zuk esan duzu gainera, Pampiladux, hasi baino lehen Pampiladux gogoan eta gogoratzen duzu ze polit hartzen zuen mikroa, ez da, ze fin. Bai, haurtzaroko horitzapenak ez da. Halako atzaparro horiekin mikroa heldu eta kantari asterakoan txupatxuz bat izango ote da eskuetan. Eskuzar hortan, zeukana. Baina egia da, zer den, eta egia da zenbait lurraldetan, eta bereziki esango dugu Ipar Euskal Herrian abesteko ez, ohitura horiek mantendu dituzela eta ez dut esango berez hobeto kantatzen dutenik, baina agian praktika kontu ere izango da, beraz. Hombre, melodikoagoak badira esango nuke, sentitzen dut ez apai. Orokorrean bai, gertatzen dena da, ia dela da, praktika handia dutela eta orduan ohitura dute. Eta aldean juntatu eta abesteko ohitura gehiago dute, tradiziozko kantuera horretan, ja pop abesterakoan eta horrela baina, bueno, pop. Beste... Pampiladux eta pop. Ez, baina arrazoi du, egia da. Nire ustez melodikoagoak. Euskal rock and rollinan aritu direnak edo eta beste zeratan ere, hartan ere mostratu da. Iparraldean ez dagoela diskoteka, taberna eta kaleko girorik. Izan daiteke. Sortu behar dutela. Horregatik etorri zara motorjea, kamiseta gaz. Polita da, bai, oso polita. Oso polita. Oso ondo, kamiseta gaz, aurrera jarraituko dugu. Eta noski azken egunetako izen abizenak, saioa Alkaizak Guallar dugu hain zuzen ere, ez da ekine? Bai, eta analisi azkar bat egiteko tartera hartuko dugu, bertso txapelketa Nafarroan berezia izaten da, ez da aztekoa, hizkuntz politikaren egoera ere ez dela arabatarrak agian askaso ez dira eredu egokiena, baina Gipuzkoa handiatik begira jarrita badu bere xarma eta garrantzia xilabak bezalaxe. Horri helduta eta guazen kirurgikoki azterketa azkar bat egitera, saio Alkaizak bere txapela jantzita egindako azken agur horretan, ideia eta lerro batzuk ondo marraztu zituelako. Hasteko eta behin, guazen auzo langiletara. Besarkada bat langile auzoetako aldera, erdaldunen seme-alabok hor ikasi dugu euskera. Privilegioak akaso batzurentzako euskaraz ikasi alizatea eta beste askorentzako ate berriak mundu edo ikuskera kosmogonia berri batera euskararen bidetik izan daiteke. Eta horretarako geografiak ere badu zerikusia, hemen politikatik asko dagolako, saioa? Eta mundu bat da jaso duguna horrekin batera, euskerak behar du ofiziala lesakatik kaskantera. Lesakatik kaskantera, Nafarroako hizkuntz egoera ez baita nahi genukeena, ikusi besterik ez, azken egunotan euskarazko marrazki bizidunak ikusteko aukera izango ote dute herriberaldean, ergi jarri dira batzuk, tuterako alkatea besteak beste izorratu beharko du, baina hori beste kapitulo baterako utziko dugu. Horrekin segituz geografia eta gorputz geografia norbere baitan duguna, eta horrekin nereki dezakegun komunitatea bere ere. Eta orain musu handi bat iraultza den gorputzera, ez bitarra, kuirra, transa. Eta baten batek esango zuen, bietan jarrai esan du, ez, bitarra esan du, queer, badira kontzeptu batzuk hor bertan bilduta ziren askorentzako, batez ere gizonezko heldu batzuk ikusten genituen batzutan txaloka, beste batzutan txalorik ez, Silberaren agurrean baten bat ikusi nuen bat ere txalorik bota etzuenik ere,
Tira, ordenetik gorputz espresioak askorako eman zuen, nahiz eta musukoa ezarrita izan. Anaitasuna, aizpatasuna ere bilakatu gote zen ein batean, sadarreko giro hori nolabait emulatu gote zuten batzuk, etzen hori bakarrik izan, haratago jo zuen, eta hementxe saio Alkaizaren agurrean plazaratu zuen diskursoaren txapela. Marika eta boiera, ez bitarra, kuirra, transa. Marika eta boiera, mundua ederragoa, da hurbilduz bazterrera. Ikeragarriak, oilo ipurdia jartzeko moduko agurra. Bueno, bertso saio osoa ikeragarria izan zen, eta benetan unkigarria. Gustatu zitzaidan zer sare sozialetan eta oraintxe ere esan duzuna, anaitasuna, aizpatasuna bihurtu dute zen ez da, eta gero askotan esan den esaldi ere. Ze garrantzia daukan olako plazetan, ez bakarrik bertsotan, baizik eta olako plazetan emakumeak egotea, emakumeen ikuspuntutik botatzeko bertsoak. Ez da hori ere komendatu zen gartzelako gaia, nola hartu zuen batek eta nola hartu zuen besteak batek abortuaren inguruan, bestea turreko bizikletaria, ez da, edo bizikletan ibiltzen zena. Ze desberdin eta ze beharrezko emakumeen ikuspuntua ibai? Guztiz, ederra izan zen. Ze agur hortan planteatzen gaiak orokorrean bazterrekin lotu daude, ez? Euskara aipatzen du, langile klasea, sexuta genero disidentiak. Nik uste oso potente izan zela, eta zuk aipatu duzun bezala, bazan garaia, nolabait, aizpatasun hori anaitasunean, edo plaza hortan nolabait demostratzeko, ez? Eta gora saioa. Aldatzen doaz, agian Nafarrokoa izan da, Xilaban ikusi genuen, erdi eta erdi zirela, baina Nafarroan 7 eta emakume bakarra, ez da, oraindik desberdintasuna naiz eta badakigun izugarrizko arrobia dagoela Nafarroan, baina zer eta txapelak berak irabazi eta gainera nola, eta ze agurrekin zaila da borobiltzea hainbeste bertso batean eta dena ikutzea, ez da? Bai, nire galdera da, bueno, hori ez, emakume bakarra izan eta bazterreko gaiak edo izpide hartuta, ea ideologiak ere baduen, ideologiak edo horrelako autu batek baduen pixua irabazteko edo galtzeko orduan. Ez dakit moda kontua dan, edo beste jaso galdera, edo islatzen duen gaur egun gizarteak daukan kezka edo dauzkagun gaiak edo presentea dauden gaiak. Ezinbestean lotuta dago, batzuk aipatzen dute beti txapelketetan eta horrela oso gai serio, gogor, ez batzuek esaten dute, erabat deprimenteak direla, ez batez ere finalak eta horrela, edozein bertso saiotara joaten zea, eta beti badago umore puntu bat, eta horrela, eta txapelketan joaten dira, ez, dezimak lotzera joaten dira bertsolariak, eta badakite, pixka bat, ezinean gertatzen den bezala, oso zaila dela komedia batek Oscar pelikula honenaren saria irabaztea, orduan, hori bertsolariek badakite eta jotzen dute pixkat gai sakonetara. Aldaketa aspalditik dator, behar bada, orain sareak eta horrela, saioaren txapelari eman diote olako garrantzia, baina bere garaian Estitxu Arozena, Estitxu Fernandez egon zian, Nafarroan emakumezkorik kantuan ez zegoenean, izugarrizko lana egin zutenak eta Estitxu Arozenaren kasuan jarraitze dutenak, hor daukagu Maialen Lujanbio bat, 15 urtetan plazan hasi zanean Hondarribin egin zuen lehenengo plaza, eta bere doai nagusia zen paparra igota kantatzea, ez? Edozein gizonezkoi aurre nola egiten zion, nolako zirtoarekin erantzuten zuen, eta ze nolako bilakaera eman duen bere hausnarketan, bere barne prozesuan, kantaeran, zenbateraino aldatu duen, bere izatetik, ez? Maialen izate horretatik kantatzera. Eta horrek eraman du bide bat zabaltzera eta gaur egun amets entzutea, amets ere zen beste fenomeno bat, umetxoa zela, baita ere nik ezagutu nuen 14 urtetan bertsotan, eta umetxoa zela, gizon bat bezala nola erantzuten zuen, eta orain zenolako sensibilidaderekin lantzen dituen gaiak, eta nik uste dut horretan bide handia egin dela, ez? Gauza txikietatik historia bat sortu eta zenolako kontakizuna egiten duten izugarrizko lana dago, hala eta guztiz ere.
oraindik ere bertso afari batean. Algara batzuk egitea lujo bat da. Oso ondo dago, txapelketa, nik tragatu ditut txapelketa, milaka txapelketa eta finala asko tragatu ditut, baina oraindik ere bertso afari batean algara batzuk egitea, haiek esate dituzten ergelkeriekin plazerra da. Bueno, izan ere aurrekoan, honintzan baitak hori izan zigun, ez? Asko falta dela batez ere ikuspegi feminista horretatik bertsolaritzan, eta, bueno, bidea egin dela, baina, bueno, gaudela, hor, ñabardura batzuk importantea dira. Aldaketa badagoela. Gure gizartearen isla da, ez? Aurrera pauso handiak eman ditugu. Zuk esan duzu, Estitxu Arozena gainera, txapela berak eman zion, 26 urte ez banaiz oker usteet irabazi zuen Estitxuk, eta 26 urte beran dago, erreixa esaten dago, orain dela 26 urte, etzun, hain erreixe edo goera etzan izango hain erreixa Estitxu Arozenaren Estitxu Arozenaren kasua diferentea zen, zatik, aita bertsolaria zun, bertsoa etxean jasotakoa zun, bertso eskolara joana, baina aita zun irakasle. Ja, bertsolari zarra palitz bezala, ez da? Bai, ez, nolapait, bazuen bertsolari izateko baldintza batzu betetzen zituen saioaren kasuan, ez, euskara etxean jaso ez duen ume baten kasuan oraindikan ere miresgarriagoa suertatzen da, ez? Osea, ze ahalegina egin behar duen bere lehenengo hizkuntza euskara izan ez den persona horrek sentimentuak euskaraz horrela azaltzeko. Hortxe, izena-bizenak saio alkaiza guaiar, eta entzuteke daukaguna berarengatik eta eskerrak. Baina, orain, Ibai, beste kontutxo bat, Freddie Mercuryrekin egon zera? No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Urtero moduen kaleko arbolak, adornau jakuneguaz, gabonak belaxe datoz, mazapan txampan tatu roiaz, herriko komertziuek gertu daz, eskaintza zabal bateaz, probautak. Ikusi, atxabaltan be kriston, aukera tzarrak da. Tira, atxabaltako kamikaze ederra ekarri dizuet, badakizuen ordan, ezta? Bai. Kepa errasti, gorroño du, eta oraingoan gai pila bat mai gaineratu ditugu, eta elkarrizketa sakona izan dugu Kepa eta biok, orduan goazen ikustea. Kaixo, Kepa. Hola. Ze, gogoz? Bai, sekula ez dut gainera hola zuzeneko elkarrizketa bat. Aktorea, zuzendaria, gidoilaria eta artista orokorrean. Ez dakit beste rolen bat edo beste konturen baten zabiltzan. Uste du bai, ez? Ez, zintzibez nahikoa horrek. Nahikoa horrekin. Bai, zuzendari xena behin bakarrik egin jot, eta horrek erreparo handi xena horrek emuten duz. Baina, bai. Guf, iruitzajat oso erantzukizun handiko lana gainera esparru guztitan. Eta, bueno, injot, baina beti izaten dut nik normalien aktorien azela lehengo, eta gero gidoilarixa. Eta gero zuzendarixa berandu. Bueno, ez dakit arrakazta ditu, niretzat arrakazta. Bai, emanaldi asko indituzte, 100 piku edo, ez izan bat emanaldi indituzten, ja, pasada bat, orduan, arrakazta, desde logo, horri begiratzen baldin bajako arrakaztari dagokionez, bai, euki sekulako arrakazta, bai. Bueno, eta gero Mireia Gabilondok hartu eta zinemara eraman. Bueno, hor ezakit, egokitzapenen bat egongo zan, ez? Bion artian ibili ginen pixka bat egokitzapena iken. Antzerkia Mireiak zuzen du euen, nik oso garbi neukan, egizarretan baldin mautzut, erreparo apur bat eiken usten, bazkenian zielako 6 emakume protagonista, emakumiei lotu oir jakien gaixei buruz izketan. Eta orduan, erreparo apur bat emuten usten gizonezko batek lan hori idaztiak, edo, bueno, nik azkenien nire inguruko kuadrilla eta nik askoz lagun emakumezko geixau ditut, baina euneko 89 geixau gizonezkoak, baina orduan gertuotik bizinauen errealidade batzuk zien obran azaltzen dienak. Orduan zanan, gogoratzen az, planteo euskunian, aukeratu daue gidoia taula gainin jartzeko nik jarri nagoen baldintza bat, ezin nagoen baldintza moduan jarri, baina aipatu nagoen gustauko jatela, zuzendarixa emakumezkoa izetia baita,
emakumezko ikuspegi gehiago eukiteko obra horrek, ez? Eta orden, azkenean Mireiai proposatu dutzien, Mireiak baietz esan euen, eta gero Mireiak berai bururatu jakon antzerki obra horrekin pelikula bat inaltzala, eta bera animauko litzakela. Eta haber lagunduko nuntzan gidoiaren moldaketa bat eitzen zinemarako. Jo, oso ondo ez dakit, egizia esaten baldin badutzut, hombre, nik uste dut izan zala apur bat, karo, nik oin 40 urte dauzkat. Bueno, ezin nintzen dian idazten, beukiko nituen 37, edo ez dakizen bat eukiko nituen. Eta orduen zan, nik inguruan ikusten hauen errealidade bat, apur bat, ez, segertatzen dan kuadrillatan, eta zelan etapak aldatzen di joazten bizitzan, eta batzuk, esan nauen estankau, baina ez estankau, familiarik eukiten espaldi moduzu estankau egiten zarela, baina esan gure dut, jendia azten da, seme alabak eukiten, urruntzen azten di harremanak azkenia, normala den moduan, igual beti onduan euki dituzun lagunak urruntzen azten die, eta, bueno, horrek bai sortzen duzten niri olako, ez dakidan ezin egona, edo zer pentsatu abentzaten duten usten, eta gero oso garbi neukan idatzi nagoenean, gure nagoela ikia zerbait, kako txartian esan da, bortitza edo humore beltzekua, baina iskat makarratxoa. Eta grazia egiten usten, egoera makarra hortan, sei emakume ikustiak. Igual ez gazelako itxuta, eta nik lehen esan duten moduan, inguruan, eskuadriakoak bakarrik, baizik eta lagun asko dauzkaten emakumeak, eta asko oso makarrak dien, niri etxata jurruna egiten hor ikusten dana. Baina banekixen jende askori, arrotza edo ingo jakola pixka bat, esan egun txokantia. Eta efektu hori gure nagoen lortzia, eta bide batez aprobetxau interesatzen jaten gaixak lantzeko edo jorratzeko edo horietaz hitz egiteko behintzat. Ikustat humoria iken dala, baina igual egisa da urte askuan ziar humore mota bat bakarrik enjala hemen Euskal Herrixan. Ez que ez dakizelan behitu besta, ez, baina garai baten edo, euskeraz, ez que nire etortzen jaden bora guztian kaxerismora modan joan dala, edo oso, bai iruditzen jat igual humore mota konkretu bat ez dala inbesteen, eta falta dala ikusten die gauzak, azken urtietan ikusi die gauzak, baina bai, nik eskartuko neuken, ikustot humoretik gauzak beti askoz beharrixa usartzen diezela. Bueno, humorearekin jarraituz, nolabait, humorea egiten duten aktoren inguruko mito bati buruz galdetu diot Kepari, gero zure iritziare nahiko jakin. Eta, bueno, zentzuraz eta beste hainbat gaiez ere aritu geha, Kepak ere eskuartean dituen proiektu berriak kontatu dizkigu, eta guazen ikustea. Ez dakit, ez nintzen ausartuko, ez dakit hori egitea izango da. Behin esan ustenak beste aktore lankide batek eta ustot hortan arrazia aukela, ez zoian, humoriak zer ikusi auken, baina etzan baiaztapen hori. Zan gehiago esaten ustena, bizitza errealian humorerik ez daukan aktore batek, sekule ezingo dago humorerik egin. Sekule ez da izango, eta hori nik uste bai da egisa. Bizitza errealian humorerik ez daukonak, edo graziek ez daukonak, jarri alditzazu gure dana, baina arek ez da humorerik egingo. Drama ere aipatu dugula, Sisiforen paperak antzerlana drama soilik ez bada ere, injustizia politikoan ere oinarritzen da, batean, besteak beste gai batzuk ere lantzen direlako, kasetaritza bera eta bar, gai politikoak lantzen dira azken finean. Eta honekin loturik, badira euskal aktore asko gai sozial eta politikokin oso engaiatuak edo konpromitituak direnak, eta honek ere batzui ondorio latzak edo eta zentzura ere ekarri dizkie. Itziar Ituño edo Miren Gaztañaga kasu. Zer iritzi duzu horren inguruan? Ez que nirik eskatzen dit, Nik uste kontuan eukitzeko zerbait dela baita proiektua pertsonala dan ala ez. Igual momentu baten igual zukin zeike beste norbaiten proiektuan aktore lana. Egisa da, artistikoki beti konprometitzen zarenean edo lan bat onartzen dozunean, zelabait bai, historia hori kontatzeko baliabide jartzen dituzu, zuk aktore moduan parte hartuta, baina ezke lana da. Esan nik uste batzutan aktorioi baita eskatzen jakula igual, eukikia kontu bat, segun ze proiektu egiten duzun da, segun zerrek, eta seguramente zuk tornilloak ingo bazeu fabrika baten, ez ditzak begira jarriko fabrika horrek ze ikuspuntu daukan, ez dakiz eren inguruan, eta inork ez dutzu zango, fabrika hortan lanien zabiz tornilloak egiten, eta fabrika... Ustot, batzutan exigitzen jakula aktorioi baita, ez? Kontu ondixauakin ze proiektu hartu zerrez,
Hori nik uste norberaren esku dau. Gero Itziarri eta Mirenei paso jakien beste movida bat izan zen, euren esparru pertsonaldian eukien iritzi edo euki zituzten jarrera edo hartu zituzten erabaki batzun inguruan horregatik zentzuratzia eskatu jakielako edo horregatik jazarpen bat, jazarpen bat jasan egiela. Eta hori ja iritza totalmente, neurriz kanpokua, lekuz kanpokua eta onartezina. Azken urteotan zu ere oso konprometitua ibili zara zure herriko merkatariekin, kanpainetan eta parte hartzen. Hori ere badelako herria egitea nolabait, ez? Nire ustez guztiz. Horrek sortzen dauen energia iritza garain politia, bai, aurten bagabit zerbaitetan, igual gauza txikina hau bat ingot nik, baina... Gabonetarako? Bai, urtero, bai. Nik 2017 hartu nauen parte aurrenek aldiz, baina nik parte hartu aurretik baita eiken zituzten mobidak, eiken zituzten anuntzioak eta ikustia herriko jendia aktore lana eiken, eta gero gainera ez aktore lana eiken bakarrik, gero emaitza bukaeran baita faktura aldetik oso ona da, oso gure dut, da edozein telebista anuntzio ikusi zeikena Gabonetan, superrondo inda dauena, lortzen daue kalidade hortako anuntzioak eikia. Eta ikustia herriko jendia aktore lana egiten ezken, nire ustez da, marabila. Horrek, eta bai sortzen da olako egisa da, sortzen dauela herri energia oso potente bat, oso politia dana. Eta olako gauzak nire ustez, die gozada bat, ze energia sortzen dauien eta ze bai oso politia da. Aizu ja bide bat, ez? Eskoriatza eta Txabaltan artean badago pikerik? Beti ez eten da gondala, hola. Bai, baina nik uste pike zanua dala, uste dut, bai. Baina pikia, pikia. Bai, bueno, betikoa, herrien artekoa. Venga, kontau pizkat, aber bizarro hori... Bai, bueno, bizarra da, Irati filmean papeltxo bat dauketelako. Inigo Aramarrik esaten duze papeloi bat. Zer majo. Ai, oso politia da, politia da, papel politia toko jat. Aste honetan bukatuko ditugu grabaketak, oso itxura politia dauko, oso kriston lana egiten dabil ekipo guztia, uste dut oso pelikula politia geratuko dela, eta hori, horregatik daukat bizarra pixka goguak inkentzeko baita, ze otxaietik nagoela. Errodajea bukau eta bizarra ingo duzu, ez? Bai, asmo hori da. Bueno, igo argazkitxoren bat edo Instagramera, bale? Bai, igoko. Eta gero ika antzerkitaldiakin, Tarara edo La Tarara izeneko antzeslana ensaiatzen gabitz. Urtarrilean estrenatuko dugu euskerazko berzioa 15 horeretan, eta gaztelerazkoa 20 bukaerako asteburu hortan Arriagan. Eta gero, Euskal Herriko hainbat herritan ibiliko obra horrekin. Topera orduan? Bai, ezin keja. Azkeneko bi urtiak topera. Bueno, Tessa, ze iritzi mito horren inguruan, zuzte zu? Komediatik dramara ezin dela pasa, edo pasatzen dela. Zailtasun gehiago daudela, ez badakizu umorea egiten? Niretzat arazoa ez da aktoreen baliabidea edo aktoren talentua. Kontua da baita ere, sartzen gaituztela olako kasilla batzutan ez. Eta orduan drama egiten ikusi bazaituzte, beharra ez zaituzte imaginatzen komedia egiten. Baina, ni bintzat, badaramat bide hori, dramatik, goenkalen drama. Izan ziten komedia, testu berdinarekin, eta situazio berdinekin, baina drama zan. Eta orduan, orain ari naiz komediara pasatzen, eta oso pozik nago, ze ni oso persona graziosoa naiz. Oso. Bai. Kepak esaten zuenaren harira, ez? Ella, graziosoa nahiz, laro. Inoiz ez dut oso ondo ulertu, zergatik ez ninduten... Dramaren maratoitik humoraren maratoira. Zergatik ez ninduten ikusten, baina ikusten aktorearen talentoaren arabera ez dela, beti da, bestek nola ikusten gaituzten. Gaio bat eratzerako horitu dut zea bat, behin Hondarribian, antzerkian, Andre Gaiaren... Nola zen? Semea, el hijo de la novia. Andre Gaiaren semea, euskeraz, izugarri. Ona oso ondo antzestua eta horrela, baina Teri Irastorza zen amona, Andre Gaia zena. Eta orduan, drama bat da, Alzheimerra duen, adineko emakume baten paper egiten zuen, baina momentu horretan, Guazeman edo hietakoen batean, telebistan ateratzen zuen, oso paper barregarriak egiten. Orduan, emakumea atatzen zen bakoitzean, bere takatakarekin eszenan, jendea algarrak azten zen, farrez azten zen, jendeari zuk esan duzuna, enkasilatzen dute, eta nik uste dut hori, humorean bakarrik dabiltzan
aktore batzuri kosta egin zaiela, Jim Carrey kosta zitzaion bezala, ez? Osea, azkenean esate duzu, draman ere aktore da, badaki egiten, baina enkasilatuta duzu eta txiste aurpegia ikusten diozu, naiz eta beti gogoratzen dut, zer gaizki pasa nuen lehenengo ordu erdian antzerkian, Teri Gastorza atatzen zen. Teri Gastorza, seguro, Teri Gastorza. Ñake, igual. Ñake, barkatu, hoi da, bai, barkatu. Bai. Bueno, argituta, Bai. Eskerrik asko. Eta elkarrizketarekin bukatzeko... Que yo he venido aquí a hablar de mi libro! ¡De mi libro! Nire gonbidatuan. Bai. Bueno, hori, ja elkarrizketarekin bukatzeko eta berriz ere nire atalari mene eginez, goazen ikustea, Galdela kamikazeak, eta Kepa agurtzea. Prest? Bai. Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotsa? Itxasuan asko gusteta jat. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Joder, pixkat, patxuli usaina asko gusteta jat. Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Wow, igual tipikoa da, baina eske seda, xasteta. Bai, Bai. Seda, badokazu jantzirik edo? Ez daukazu. Esto seda, estoy ikutunik, baina apura bai eta... Vale, pikardia zen bate oparitu beharko dizut. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Venga, patata tortilla. Zein da gehien gustoko duzun instantanea irudia edo argazkia? Jo, mendikuak gustatzen jat niri, naturak ustot kriston instantaneak emoten ditula. Jo, gainera debagoienan daukazuen... Euskal Herri osokoa baina, debagoienan bai. Zure krasen bat, aitortuko zenidak, badakizu zer den krasak, Kepa? Maitasun platoniko bat? Bai. Nik ez dut aitortuko, hori nintzeko gordeko. Vale, balduzu ez izenik? Bueno, jendiak deitzen duz kepi, kepon, kepakin variable asko deitzen duz. Kepaketonez, ez? Betikoa. Baita. Simplea da jendia. Oso simplea da jendia. Zertan zara superona? Jendia biltzen eta anfitrioi lan egiten ustot ona nazela. Eta traketxa? Ordenian. Mendia ondartza ala sofa? Sofa azkena jarriko neuke, pentsaizu. Eta mendia eta ondartza artien ez neuke jakingo erabakitzen. Bisa gustatzen jat pila bat. Zure amets egingarriren bat? Beti izaten dut, ontaz bizializatia jubilatzen azen erarte. Eharra izango litzake hori. Seguro baietz, Kepa, seguro baietz. Zein izan da azken urtean gehien entzun duzun kanta eta zer iradokitzen dizun? Rosalen asko entzun dut azken aldixen. Rosalenek jotzen dau Burgoseko 2 mutildie eta horrekin jotzen dau Otro Vals izeneko dan kantu bat oso politia da. Pertsonalki zertan nahiko zenuke hobetu? Sakondu edo garatu? Jo, ez galdeak, Bai, Askotan igual neure buruakin egin zorrotza ez izeten eta autoestima hobetzen. Uste dut bi aldiak dauzkatela, baina, dano dauzkogu bi aldiak. Zuretzako erreferentea edo eredua den edo izan den pertsona edo kolektibo bat? Amona etorri jat, osasun gure dut, garai hartako emakumiak, Miramonan kasuan, gainera lan indiarri zen hauienak, fabrikan etxeko lanaz aparte, eta familixia aurrera atara hauienak, eta indar hori euki hauienak. Bat baino, nik esan dut amona gertuen daukatelako, baina zenbat amona egongo diezen Euskal Herrixan hori egin hauienak, ez? Zer esango zenioke 5 urteko Kepari, eta zer esango zenioke etorkizuneko Kepari? 5 urteko Kepa izango nintzen, egin gurosuna bizitzan, ingozu eta egin gurosuna, eta zoriontsu izen, eta izango zara. Eta etorkizunekua izango nuntzan... Hostia, zen guztuan da. Gonbiatua honintzan beita Maguregi izan zen, eta galdera bat utzi zizun. Eta galdera da. Maite ez duzun pertsona bat gonbiatu beharko bazenu, afaltzera, ze menu aukeratuko zenuke? Maite zer da, gorrotatu. Nikola lertu nuen. Azpimarratu zuen, bai ala bai zure etxean egon da. Etorri da norbit etxera eta ez dagotzen nago ahondirik etorteko, ez? Bai. Ke pereza. Oso jatun onanaz, ni dana jaten dut. Orduen, ez dago ezer, esango neukena, hau jarriko nutzen, ez deixen jan. Ingo neukena da, ez dakit, jana erre edola, nako zeo zer. Eta zuretzat beste zerbait apartau? Ez, neuke jan ingo neuke berakin batera. Ze polait, zondo. Bildurtu dein apur bat. Ez dakit bai erre edola ingo neuke edo pasau, zeo zer edo. Baina ez neuke eukiko zeo zer rola, baditu, hau ingo nuzkioke. Kadukautako zeo erro. Aipatu duzu bezala oso anfitroiona zara, orduan bukatu dugu? Ondo zara? Bai, oso gustora, oso eroso. Bueno, barduan poteo bat daukagu. Hori da, hori daukagu pendiente. Hori da. Animo proiektu guztietan, eta mesedez, bizarra egiten duzunean, igual gazkitxo bat. Vale, igoko. Venga, muixu bat. Gerarte. Aur, gerarte.
Bueno, gaur filtroa jarri dut. Bai, nipe jarri nahi, ez daki jarri nahi genik filtroik. A ber, jarriko. Ai, ama, zeon. Glamour. Filtro honekin ikusten da azala oso leuna, Bai, da maravilla, Bai. Elkarrizketaren ostean, enauzu ez da gurtuko ere kaletik. No time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Kepa Arrastiren ahotsa entzun dugu, eta orain bestelako ahots baten bilai, baina ia esan super elkarrezketa hau ikusi eta gero, nik uste programa bukatu genezakela, ez da? Ba ez, orain hilea mototxazokan batek ebaki zuen, ez? Ikusi Kepa Kriston bizarrarekin, ba beste honek bizarra egina dauka honezkero, Bolo-bolo ibili da aste honetan. Zer gertatuko ote da presoen gerturatzea, bai ez, harrera ekitaldiak ongietorrekin hor Kriston salsa mantxa ez da falta izan, sareetan, kongresuan, eta azkena, Pablo Iglesias bera hortaz ere aritu da, entzun dezagun hasteko eta behin. Parte de la izquierda abertzale que lleva trabajando mucho tiempo para que esto sea posible y de una manera discreta, una voluntad inequívoca de normalización política y de reconciliación. Pero hay que decir que esto contrasta con que a día de hoy existen fuerzas políticas en el Parlamento que reivindican abiertamente a terroristas como Rodríguez Galindo, por no hablar del franquismo. Entzuten zenuten, ondotik, nola, deseroso zegoen bat eman, COVID-ik ez du, Margallok, uste dugunez bintzate, baina ondoan zegoen, zenolako ozkirriara egiten dien, batez ere sektore neofasistetan. Margallok dio bera frankista ez dela, eta Pablo Iglesiasek alako laurategi moduko bat muntatu du, psikoanalisiari helduz, eta ikusi nola hasten den kapitulu hau. Quería ser francés. ¿Te gustaría ser francés para...? No, ser español. Bueno, yo creo que en esto te gustaría ser... No, yo soy muy español. Déjame terminar. No, me digas lo que quiero ser. Que yo... Alaxe, Margallok defendatu zaizu, zuk ez esan nik zer nola sentitu du izan behar dudan, hori da Margallo harrapatu duzu, Frantses izango ote dira espainolak, behintzate demokratikoki izketan, gako horietan, momentuz ez, Errepublika delako Frantzia, Jakobinoa, baina Errepublika, eta beste aldean berrez oraindik estatu kasi absolutista bat. Edo nola ere ikus dezagun, Iglesias jauna oso abila da, eta honek gehiago ematen digu, atribuirse una intención psicoanalítica. El inconsciente de Margallo le llevaría a ser francés porque entonces podría presumir de una derecha democrática, de una derecha antifascista. Duzue, nora ari den eramaten, erdigunera, katuak xagua honezkero kontrolpean hartu du, eta orain jokoa hasi da. Iglesiasek Margallo kontrolpean hartu du. La liste finale, el grupo No Cardemain, la internacional será de Jean Raymond. Esto es un meme, ¿Has visto? No. Es solo, no la estoy cantando con el sentimiento, es solo un ejemplo ilustrado. Yo he notado sentimiento, Eta zezenketetan ze pasatzen da, hasten dira ez, eta pixkanaka odoletan hasi azken ezpata dantza horretaraino. Y aquí se practicó el terrorismo de Estado hasta el punto de que los organismos internacionales dicen que España es el segundo país en fosas comunes después de Camboya. Zein ez da Juan Erorien aranera turismo egitera, turismo frankista paradore nazionalak, hori bai, ezurrak amogollon. Eta guzti hau esan da, segoratan uzten du Margallo jauna? Como José Manuel es muy inteligente, que él no viene del franquismo y no fue falangista, sabe a la derecha a la que representa y sabe que en España la derecha tiene un ADN franquista. DNA, hori bakarrik, nik uste dut gehiago, gorpuzkeraz hizketan hasi dugu gaurko saioa, oraintxe dator, Iglesiasen errematean. ¿Quién no termina de asumir esto? La derecha española, a la que por desgracia todavía a los pies le huelen a franquismo.
Eta aktualitateari berriz ere eutsiko diogu tarte bat, badakizue Madrid alden eta mobilizazioak izan dira Mozalegaren aurkakoak, eta bertan ze, pim pam pum pan, antxe ibildi dira neofasistak, poliziak ere, eta JFO alde banata eta bestera banatzen. Hemen betiko zalantzak, ez da, nola defendatuko ditu poliziak, hauek poliziak badira besteak beste hor oldartzen ari zatzaizkienak aurrean, ez da, Kuadrilla? Beti bezala. Etxigarria, ez? Segun hori agapatzen zaitun, ez bueno. Ez gehiago ikusiko, azkenean ez, nire animo eta indar guztiarekin bukatu. Baina inoiz ez digute sorpresarik ematen, inoiz ez dugu esaten, ez nuen espero, beti espero zenuna gertatzen da. Oso aurre ikusgarriak dira, eta hori segurazki abantaila bada, beste ontzat. Nola baitz, ez dakit nola, baina abantaila bat izan behar da, aurre ikusgarria, aurrean daukazun etxaila edo ererioa, aurre ikusgarria denean, errazaba aurre egitea, baina, klaro. Tokatzen zaizunean, tokatu egiten zaizu. Baina zenbatetan esan dugu gainera, ez da, orain dela, nahiko gutxi arte fascistak, neofascistak, neo baino ni fascistak esango nioke, ez dakit berriak ez dira, hortzeudenak dira, baina ze arrokeriz, ez da, ze bat ere lotxi gabe arrotasunez, dijoazte orain egoera hauek beraiek bertan bilatzera, ez da? Ikusten dute, badokatela babes bat, ez? Bestela, ez diezko izango litzateke babesa, eta gero gainera, publizitatea ere, medioek emango dietela publizitatea, oso lasai bizi dira, eta orain arte gordeta egon direnak, edo izkutuan, edo zelatan egon direnak, orain ateratzen ari dira kalera, freskotasun osoz. Askatasunaren izenean gainera. Baina argi dago zergatik, ez? Azkenean fasismoa instituzioetan dago, Espainian eta Kongresuan Vox dagoen bitartean, egongo dira hainbat jarrera zilegi izango direnak kalean eta nolabait indartuko dutenak hori guztia. Jakina, baina eramaten badute neska hori ez, fascista hori eramatzutena elkarrezketa bat egitera Lorri gerora, edo nola? Bai, neska gazte bera, bai. Neska gazte, zen nahi dezu, orduan isladatzen ari zara, edo botatzen ari zara mezu, botatzen ari zara mezu, hori normala da. Ere, egun hauetan ere Almudena Grandes zendu zela eta kale bati bere izena jartzea proposatu dute, eta bertan Madriden, Alderdi Popularrak, Ciudadanos eta Voxek bateratuz, esan dut. Frankoren inguruan bai, baina hauek. Baina, mirenek esaten zuen bezala, hori kontrakoa harrigarria izango. Harrigarria den bezala justu Almudena Grandesen alaba falangista izatea eta hitzaldiak ematea falangea goraipatuz. Hori da. Baziren marrazki dizuen horiek labida, baina Espainia ez ezin, llena de luz, llena de color. Okerrena da, lehenengo mundu osoa dela horrela, ez da Espainiaren arazoa bakarrik, ez? Ikusten dugu Poloniako mugetan eta gertatzen ari diren izugarrikeriak, jendea hotzez, umeak hotzez hiltzen eta gureak ez direnez, ez zaizkigu bat inporta, ez? Orduan, ez da Espainian gertatzen dena bakarrik tamalez. Baina ez da zu behar, Espainia gertu dugula eta Ebro zera horretan. Baina gauza baten arratzuzio ematizut, Espainian bakarrik ez dira gertatzen, izan ere urriak baten Bartzelonan erreferendun egunean, Katalunian ere gertatu zen. ¡Gira para allá! Dimbi damba, da gusto eta dimbi damba gehiago. Ez da, gaina ez, dimbi damba dau gora bera. Bai, ez, itokin bat daukagu eta gora behiran. Ze izango dago itokinik hemen. Donostiako sustapena entzun, iragarki laburrau pasata. Bai, irudi hauek ez dira berriak, baina egin zarrak ere ez, eta hau dozenaka kameraren aurrean gertatzen baldin bada, pentsa komisaldegira gerturatu behar duen horrek, ezta? Munduan badira, film ezagunak, Txilen zer pasa zen, lehen Pablo Iglesiasek Kanboiara aipatu du, baina egia da, Espainia bezalaxe beste hainbat tokitan muturreko berak eta fasismoaren gorakada nabarmena dela, baina Espainia bada adibide ustez Europar bat
tradizio zahar, erregimen zahar hori ez duena ukitu ere egin, ezta? Gerora izan daitezke aro ezberdinak eta egia da segurtasun gabeziak eta baldintzen okertzeak beti ekar dezakela, ez? Ondokoaren eskubideak zapalduta egoteak bosta jola izateak, baina egia da irudi hauek zertako ekarri ditugu, besteak beste ikerketa batzuk ere egiten direlako zorionez, beti badago B alde bat, eta polizien ikerketa horiek identifikazioak ere gertatzen dira. Orduan, pentsatzen dut, mordaza legearen aldaketa edo arintze batek segituan eragiten duela polizia estrukturetan halako ezin egon bat, oso ohituta daudelako, ustez, plaka bat izateagatik edo goragoko batek egin beharrez dena egiteko aginduta ere, impunitatez aritzen, ezta? Horrek azkenan dakarren eztabaida, azkenan muinen badago, ez? Saltza hori, eta ikusteke, zer gertatuko den, ze behintzat ikusten da herritar asko etxean geratzeko ez daudela prest. Ez gaudena prest da, argi eta garbi esango dugu, ez gaituztela isilduko, ezta? Mujeres rebeldes dando un paso al frente, tomando escenario, no vamos a parar y en las pistas nos vas a encontrar. Yo decido que canto y que bailo, ni mami, ni chati, ni linda, ni guapa, no me llamo nena, tus letras de mierda no nos representan y a ver si te enteras. Tú no eres mi papi, tú no eres mi papi, tú no eres mi papi. Mujeres rebeldes dando un paso al frente. Eta iritsi da unea, iritsi da, zertaz, noski, COVID-az, ederki dago egoera, ez da? Super ederki. Bai. Tu no eres mi labi. Bueno, gero, ez? Hoi esan behar bizuen, hau hasi zarete on fire, beraz, tesando. Bueno, zuk lehen aipatu duzu hasieran labi zindier, baina egin dut hit entzutezu zerrenda bat. Labi hitza sartuz, ez esan, bota. Ez que joko asko ematen du. Bota. Bat izango litzateke. Kantatu nirekin, favorez. Bai, aleginduko gara. Labi's in the air, everywhere around. Bueno, all my labi, lai. Bueno, gero frantzesez ere, ez? Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Eta azkena, azkena horreko. Uste diona malkotan ari dela. Labi, orain, Jonani zera eskenia, labi, laba, cada día yo te quiero más, labi, laba. Eta azkenekoz, bat, azken hilabetetakoa edo, azken urtetakoa edo, ayer la vi, bailando por ahí, con sus... Bueno, hoxe, hau izan da nire aportazio intelektuala gaurko saiorako. Ez, nire aportazio intelektuala gaurko saiorako, da gainera, errepasatuko dugula, gogoratzen zate duela 2 urte bizitza dauden ukala eta gauzak egiten genitula, aske, mugitzen ginela, ara eta ona, eta gora eta bera, ezkerra. Eta duela 2 urte Durangoko azoka izan zen presentziala bakarrik, eta ingo dugu errepasatxo bat, gogoratzeko posible dela behar bada horretara itzultzea noizbait. Iazko ordura bihurtu. Kaixo, kolpez kolpeko neskei, Lide Hernando naiz, Lider taldekoa, hemen Durangoko azoka utxetik. Hemen gaude biok, egingo dugu elkarrezketa bat distantzia sozialarekin. Vale. Presioa izan duzu Durango distopiko honetara iristeakoan. Ze ematen du zientzia fikziozko, niri behintzat, zientzia fikziozko momentu batean egongo bagina bezala, ez? Errealitatetik kanpora. Egia da, baina oaintxe bertan bezala, ez? 40 persona daudenean. Nik uste 40 persona horiek ematen diotela bizitasuna lekuari. Gutxi behar du leku batean bizitasuna hartzeko. Orduan 40 personak eman diozaiokete bizitasun hori.
Eta egian hori da, igual nik hemendikan jaso nahi dudan lezioa, eta da, bueno, egia da, egoera da distopikoa, diozen bezala, ematen du marten gaudela, ematen du zerbait oker, ondia gertatu dala eta ustu dala dena, baina aldi berian ikusten dugu daola jende bat, hor dagoela, eta langile batzuk daudela, eta mugimentua dagoela, eta nik uste dut horri begiratu bat dagoela. Egoererik zailenean ere jendea dago, eta orduan hori, hola ez dago, naufragio erabatekorik ezin da izan. Hemen gaude Nerea Mujikarekin, Gerediaga elkarteko zuzendariarekin, lehendakariarekin, barkatu idazu, titulu aldatu izu. Hori izan deia guztia. Landako utzik, baina beteta, batez ere hemen denda lan egiten aizalako jota fuego egunero ikusi dugu, egia da, gau eta gau ez. Geo aurkezpenak egon dira, baina aforo murritzarekin, baina honetaz aparte, azoka urten kanporatea da eta sekulako apostu izan da, oso denbora gutxian prestatutako kontzertuak. Benetan esperientzia berri bat, eta seguru egoera berezi honetan, espagina egon, seguruenik ez gendun pausu garrantzitsu hori emango. Gure marka, da marka, egiz esan, 8 herritxik, Euskal Herritxik zehar, zabaldu da, eta orokorrean itxuria ere oso arrakasta handia, mailakoa, muga horrekin, baina izan dau. Eta horrek zerrezanik. Bitxia da, zuen kasua, zuek iaz otsailean ateazen duten zuen diskoa. Hemen erensugeak daude. Hauxe da disko bat eta proiektu orokorral baita. Disko liburua. Jala da. Gure asmoa zen disko bat ateatzea, egu musikaria gea ez, baina, diskoak historio bat barne biltzen du, eta orduan bururatu zitzaigun abesti bakoitzari ilustrazio bat egitea. Eta orduan Matu Santa Maria deitzen den ilustratzaile argentinar batekin hitz egin genuen, eta ilustrazioko horrenbesteko indarra hartu zuten esan genuela, eske liburu bat izan behar du. Eta orduan liburutxo bat. Gaia gogorra gaina baita ere, fikziozko bortxaketa baten inguruan, gaia terriblea, gogorra latza, erreala, naiz eta fikziozkoa izan. Bortitza da, gogorra da, azkenan indarkeria matxista dauka ardatz, ez? Eta, uste genuen guk taldetik zerbait esan behar genuela on inguruan, ez bakarrik kantu baten, baizik eta disko edo proiektu oso batean. Olako ahots geroz eta gehiago entzun behar direlako, gai honen inguruan hitz egiten, eta hoxe. Ez da isili gelditu, ez? Guretzako gaina beti artea horretarako da. Batez ere guretzako musika da kontzientzia mugiarazteko, bestela. Entzen duten disko aurkeztu, bira txiki bat entzen duten, Alemaniatik eta Suizatik, eta gero apatian, konfinamentu itxi zen, eta geldirik egon zarete. Nolako izan da eskenatoketara, taula gaineko itzulera hori, ze oso gauza rarua da, jente gutxikin, musukoekin, ezin moitu, geldirik? Guretzako oso arraroa izan da, mundu guztiarentzako, imaginatzen dut, ez dela inorentzako normala izan hau, ez? Baina, sentitu duguna da poza, ez? Kontzertuak etorri direnean, ez? Naiz gutxi izan eta arraroak izan, oso momentu pozgarriak izan dira, eta esango nuke aurreko biretan, baino are pozgarriagoak ze bereziagoak izan dira. Horren gutxitan jotzeko aukera izan dugu, bereziagoak izan direla. Publikoa ez dirudio lan pixka manikiak izango balira bezala? Kusten dituzu hor oinak mugitzen edo pixkat burua mugitzen. Eta gero txaloekin dabar pixkat konpentsatzen duten. Esango nuke orain txalo gehiago egiten dutela. Eta txistuka eta gehiago involukratzen dira badakitelako guretzako zehotza den, ez? Ikuste orduan. Nik hemendik esaneko nuke publikoaren berotasuna edo beraien konpromesua gehiago nabaritzen dela. Ai, sinatu idazu, favorez. No, sinatu, bai. Ez dakagu boligrafoik, itxoen, zubakazu boligrafoik. Tira denbora atzera egin dugu, baina lehenengo pasagea 2020ko ediziotik. Amaia Ereñaga ausarta egon zan Lier taldeko liderekin hitz egiten, eta nire ados nago liderekin. Orain antzokitara joaten den jendea edo kontzertuetara joaten den jendea konpromesu gehiagorekin edo joaten da, edo ilusio edo gehiagorekin. Baina orain guazen
denbora atzera egitera, baino duela 2 urteko edizioa pixkat berrikusteko. Gauza importantetara. Nola, zer egin genuen batzuk, Durangoko azokan, batzuk liburuak erosi, kontzertutara jun, hitzaldiak entzun, bago tontakeriak, beti bezala. Eta horro ginen lagunekin eta bisitak egiten, estandetan, eta pozgarria da hori ikustea. Aurten ere bertan egongo gara, baina, maskarilla bertsio honetan. Badakizue aurten 1200 personako txandak egongo direla, aldez aurretik hartu behar dela ordua, joateko, ordu tertiko txandak dira, eta gainera baita ere online erosi ahal izango dira produktuak. Bestela Dobermanak askatzen dituzte eta... Zeba? Ezen eta ordu terdi hori... Zubetezen? Ja, oso bitxi izango da ikustean nola botako gaituzten. Eta gainera, horrez ez dut tonteririk egin. Sirena bat. Horrez ez dut jende guztien arten disimuloan, eosiko nukea, ez eosiko ez. Hor, hain demora gutxin eta jende gutxokin hor erostezu edo? Seguru baietz. Kontrol. Nola da, txipiaren jokoan bezala. Ez dut ikusi txipiaren jokoan. Argi gorri, argi berdea, ahi lo dejo. Ikusi honak ulertu dut gertatuko zaizuen. Sirena jotzen duenean sartu zaitezten mesedez zarrapala dandanak. Sirena hotxa. Sirena hotxarekin. Eta orduan korrika danak barrura, eta berriro jotzen duenean kanpora. Tesak asko zobeta abesten du sirena hotxa emitatu baino. Zeba. Nina! Bueno, hori ambulantzia da. Ez ambulantzia da, bai. Esan dugu graziosa zala. Esan dizuet graziosa naizela. Bueno, orduan tesa, egia da. Berrartu zazu Twitterreko kontakizuna ari hori, ze oso sonatua izan zen. Aizain, beste. Ez zinaten postu guztietatik pasa, baina postu edo jende ezagun desenterekin topo egin zenuten, interakzioa lortu zenuten bertan ez zegoen jendearekin. Egia da, gure ikusleek behar bat pentsatzen du, gure ikusleek ezakiten Twitterren hiltzen garenok garela, badagoela Euskal Txiolandia mundu txiki bat hor. Eta orduan, izango genuen aukera batez ere bertako jende ezagutzeko, ez? Eta ikusi ditugun argazkiak dira horren lekuko. Eta idazlekin egon ginen. Ez ziguten ez oparitu, hori ere da. Promozioa egiteagatik. Detaile bat izango zen. Ikusten ari garela, pantailan mantendu dezatela irudi hau, egia da, kontakizun hau berreskuratzeko aukera ere, ez? Berreskuratu leike, Twitteran aipamen bezala bertxiotu daiteken kontakizuna da. Eta hori, ez dakit, berreskuratu bere horretan akaso ez, baina aurten berrez ere itzuliko zarete, bada asmorik. Asmoa da bai, esklusioa bane dugu. Zeian joateko asmoa daukagu, eta ea, lortu duzu? Labik ez duen, hartu dugu bai, hartu dugu itzorda. Bai, saiatu zara eta... Ez. Bai, bueno, izango da orduan, baina maskarilla bertsioan. Orduan, hausnarketa bat egin dut oso interesgarria gaur. Iristen da adin bat, esaten dizutena, ipurdia eta aurpegiaren artean aukeratu behar dezuela. Eta orduan, maskarillaren kontu honekin, argi dago zein den aukeraketa, ez da? Ipurdiagatik erosi dituzu bakenua puxak. Ipurdiaren autua egingo dugu, eta, bueno, pues zeingo dugu, maskarillaken joango gara. Eldu horreinik ezakat problema. Bueno, duela 2 urte baita ere, egon zen gaitxet inspektorea Durangon, eta gogoratuko dugu. Zer egin zuen. Iritsi da! Bazen garaia! Eskerrak eskubilai! Hementxe da. Ez, hau ez da. Durangoko azokaren 54. edizioa zari gara. Bizkaiko hiribildu honetako kultur erakusleioa. Eskaparate politiak jarri dituzten honai. Aurten guzta, dotore asko erakutsi eta bide batez diru pixka bat egiteko. Egun hauetan asko hitz egingo da azokaren A aldeaz. Baina zer ote dakigu B aldeaz? Ilargiaren alde iluneko biztanleak ere ez algara? Gantxet, strike back! Bai, ez? Bai. Abadiño. Berriz. Bale. Txakur berde urdinen artean, txakur gorriak. Zaizate hemen. Txakur gorritasuna aldarrikatzen. Maloetako bat. Hemen ze, basakatu asko aldabilo. Ez. Nahiko katukume izan dira gehienak, Bai, basakatu gutxi gonda aurten.
Sakatuak igual atxaldeko behatzetatik, gaueko behatzetatik aurrera. Eta Palentinoan, eta Plateruenean, eta bai, egongo dira. Ordu txikietan egongo dira, fijo. Bueno, Durangoko azoka, zenbat urte zuek Durangoko azokarekin harremanetan edo? Ondara izan 15-20 urte, bai. Batutan juergara eta bestatuan azokara, baina... Geixo juergara, ez? Ambientia dago, Ekin ikasi dugula ez dela moskortu behar azokaren bezperan, eta itxon behar dela larun batean moskortzen giren. Jende gaztearengan esperantza handia dauka jarrita, baina iruditzen zait, esperantza bere hortan ere ez dela elikatzen, jaten eman behar zaiola, eta hortarako, baliabideak jarri behar zaizkiola. Ideologikoki ondo dago, baina gero, gero daneti da. Aldo nintzen etxean, urrengo egunean, ospital guztiak arakatua, poliziaren komisaldegiak eta garai horretan gainera sakelako telefonorik gabe. Beraz, historia ilunak egon badaude. Zure zenbagarren aldia hemen Durangon zaudela? Lan egiten hemen, bani lehen aldia da. Irudienea, zer da irudienea? Irudienea, zinema eta aurrentzako, jendearentzako, mundua ezagutzeko zer nolako gauzak bizi izan duten gure arbasoek edo. Zer dakau Durangaldean? Urkiolako parke naturala, besteak beste. Abenduak 6an Izurtzan Gaztardogi azoka dago. Beraz, zer egin ikusi eta ikasi badago Durangaldean egun hauetan. Bueno, eta hemen, San Agustinen, estenatokia. Landako estenatokia pixka bat zer da? Arte eszenikoei eskainitako gunea. Zakitola, anekdotarik edo kontatzeko edo pixka bat ola, mila eukiko jozu baten bat ola. Baina sekorretan holan... Batan bote prontuan. Bestakik, Hola, gure artean ez da inoren teratuko. Ez enteratuko, baina ez egite gaur, oaindik ez, aurtengo anekdotarik. Biazkoak edo beste urtakoak gola baten bat. Pentsatu barko garrapatzen, hau zuz. Bera gororatu eta Bai, ez dakit. Ez digu kontatu nahi. Erazuko datzen da, zeimerra. Desastre, tega. Zoka pastel bat izango balitz, ze osagai eukiko lituzke hola rezetak? Pontxop. Pastel bat izango balitz, bizkotxozko izango litzateke, ez? Lagun bat ez zeban, hola postureo kultural asko. Sarrin liburua fijo gauziko, hori urtero. Gozoa, niretzat gozoa gehiena. Gizarremanetan beti dauen bezala, lantzean mikatza, garratza. Turn down for what? Bale. Bueltatuko alda horoskopoa euskal prentsara? Ezagit, ondo, printzipioz. Bai. Jende gaztearengan esperantza handia dauka jarrita. Teiatu gainean, ilargia erdian, eta zu gortz begira. Asteazkena, gabeko 10... Ze irudi politak egia esan da, Durangoko azoka ez dakit, ikusiko ote dugun hainbeste jendez gainezka eta umetxoiek ez da beste muxukori gabe. En fin, ikusi beharko dela. Baina, hasi dugu esaten pandemia ez da? Hasten gara beti pandemia hitz egiten? Pandemia, COVID-19, ez. Bada beste pandemia asko munduan, akaso ez zaiena hainbeste kasorik egiten. Besteak beste, gaur IESaren aurkako nazioarteko eguna da. Eta txertaketa, orain dela 30 urte pasatxo, oraindik itxoiten, baina gehiago kontatuko dize Miren Legorburuk.
Baina, zuk esan dezun bezala, gaur IESaren aurkako nazioarteko eguna da, eta aurten gainea berezia. Aurten 40 urte betetzen direlako lehenengo aldiz IESa gaixotasun bezala izendatu zala, 81. Pixka bat atzera eginez, Euskal Herrian orduan lotzen zen gehiago droga adikzioa zutena, heroina adikzioa zutenekin eta horrela, baina urte asko pasa dira, egoera aldatu da, baina oraindik ere mundu mailako pandemia larri bat izate jarraitzen du, eta oraindik ere indarra egin behar dugu zenbateraino garrantzitsua den prebentzio neurria hartzea. Badiru dielako IESa bihurtu dela gaiz kroniko, kontrolpean dagoen gaiz kroniko bat, eta ez urtero, kutsatutako berriak sortzen dituen pandemia bat da, eta horri buruz kontzientzia zabaltzeko, guazen ikustera ondarrutarrek orain dela 3 urte egin zuten bideotxo hau. Abenduak 1, odola. Aurre iritziak, sexua. Jeringa. Heriotza. IESa. Lagun hartin izan joko batek eraik txarrenin amatxuan gure herrixan. Zoritxarrez, informazioi eta tratamentu faltik hainbeste lagun eruzitxun. Gaur egun, natxe informazioi eta prebentzioi gexauki kasu barrixak agertzen di xeunero. Dakagoen tratamendua esker, osasun aldetik bizitza normala eruti posiblera. Baina gizartik oztopuki pintxen dago. Gu prest gaurrei aurretxeko tazu? Ni bai. Gu bai! Geue bai. Geue prest gara. Gu bai. Ni bai. Ni bai. Geue bai. Geue bai. Geue bai. Geue bai. Bai, ikusten dugu. Baietz esaten duten herritar guzti horiek irribarre batez esaten dute konprometitzen direla borroka honetan, eta irribarre batez esaten dugu gaur egun botikei esker GIP virusa edo IESa bera gaitza bezala ere garatu zuten haiek lortu dutelako bizimodu normal bat edo eraman ahal izatea, baina atzera egin ezkero gogoratu egin behar dugu zenbaterainoko gogorra izan zen gaitza ura bazegoela konturatu ginen une ura, Ibai eta Ekine oraindik jaiogabeak ziren, besteak bai, ni zarrena naizen ez behar bada, nik gogoratuko dut ondoen, baina zenbateraino beldurra sartu ziguten, zenbaterainoko estigmatizazioa egon zen gaixo haiena, ez ziren gaixoak ziren bizioso batzuek, eta orduan bazterketa eramaten zen muturreraino. Oso elkarrizketa ohikoa zen, orain entzuten ditugun bestela kafeteian zaudela, esaten txertatu gabeak, ez luketela eskubiderik behar, ez dakizte tokitan sartzeko eta horrela. Orduan, eztabaidan barruan sartzen zen adibidez, seropositibo baten seme-alabak eskolara joateko eskubidea ote zuten ere. Arrisku bat zirelako gure aurren gu, pertsona sano, jator, hoien seme-alabak, ni orduan gaztetxoan nintzen, baina oso gogorra zen gu eta haiek, bizioso haiek. Aipatu duten bezala, hemen heroina konsumoa noizbait agian paperaiek ere desklasifikatuko dira eta aterako da zenbateraino horren atzean zenbateraino egon zen Guardia Zibila eta horrela, baina hemen heroina konsumoa puri-purian zegoen, eta gure inguruan batez ere haiei egokitu zitzaion, horrela hasi izan zabaltzen, halako ikusten zenun lehendik ere itxura txarra zuena gero eta okerrago, eta heriotzaraino joaten ikusten zenuen, ni garai harretan Berango, Horeretako Berango institutuan
ikasten nuen, eta bueno, nik esaten dut orduan kaian como moskas. Hoi pixka bat gertatu zen, gogoratzen ez da, berroi urte, nik orduan bost nitun, orduan lehenengo fase hori ez dut gogoan, baina bai gogoratzen den nera bezaroan zuk esan duzun lehenengo fase hori jonkiena, gero ematezun gaiztoak jonkin azkarriek nire garaian gehiago zen marikoiak. Hoi tokatu zaien marikoia izateatik, eta kontu zen, mezu hori zabaltzen zen, hori gertatu zaie marikoi izateatik. Minbizi arroxa deitu zitzaion momentu batean. Drogan konsumoak heroina zale haiek asko eta asko hiltzen joan ziren, eta heroina konsumitzeko moduak eta droga klaseak eta aldatzen joan ziren, beste mota batzutara pasa zen, eta orduan biktimak homosexualak ziren, praktika homosexualak ez dituztenak ziren, itxura batean, haiek ziren kaltetuenak, eta gainera hasi ziren famatuak erortzen. Eta orduan lehen aipatu dugu Kepa Errastire Freddie Mercury edo Rod Jackson, edo orduan guretzako mitoak ziren persona batzuek erortzen hasi ziren eta orduan joan ziren beste estigmatizazio modu batera. Baina ikusi dezagun zenbateraino bizi zuten estigmatizazio hori, badaukagu bideo bat, virus horrekin bizi direnak kontatuz nola bizi izan zuten. Harremana hasi zen, froga egin nuen momentuan, eta hori izan duzan 1986 urtean. 8 urte hona itzen Afrikan biharrien, atunontzietan, itsasontzietan. Eta odole moila, orduan hasi ziren frogak egiten, nork ezi zuen odole mon. Eta orduen induztien froga, eta 85 ez jakin hauen, iesa daukatela, eta urtebiko bizi esperantza. Zorionez, Josu Nanue izan da, iesaren aurkako borrokan aurpegi ezagunenetako bat Euskal Herrian, eta, arrantzalea, mutil sanoa, ez da gizera etorri zanean, odola ematea joan zanean, esan zioten, seropositiboa zera, eta 2 urteko bizitza esperantza eman zioten. Zorionez, 86an, Ego Euskal Herrian, 482 hildako egon ziren iesarengatik. Urrengo urtean, retroviralak eta martxan jarri zirenak, erdira baina gutxiagora jetxi zen, 87an 219 izan ziren hildakoak, eta botikak bere bidea egin du, eta baina oso ondo adierazten dute, lehen aipatu duten, bazterketa, sentitu zuten bazterketa, eta nola hil ziren gaixo haiek, bizioso deitzen genitun haiek nola hil ziren. Urrengo bidea, mesedez? Eta orduan, dana jakitzen nortzuk garen, apestauak, punto gorria. Bigarrena, pabilloiatzako, zidozuentzako, apestauak. Zen nire konpainero asko hor egon dira, bakardadean, hilarte. Informazio tortezan estatu batuetek, guk estatu batueteko informazio non. Eta bai, egunaroko sufrimentua. Egunaroko sufrimentu bakardadi da gauzetxarren dagoena munduan. Beak esan duena, sidarekin gaixotuak, baztertuak, bakartuak egoten ziren ospitaletan eta ez duten ez bisitarik eta gaur egun oso larriak irudituko litzaizkiuken jarrera batzuek bizi izan zituzten. Hori gero zinean eta horrela ere ikusi izan da, azkenean ohean berezikinkerian inork ez zuelako hurbildu ere egin nahi, hain gaitza infekzioso baten gana, laguntzera ere, Eta, esan behar dugu, gure lehenengo mundu honetan gauzak izugarri aldatu direla zorionez, baina oraindik ere ezinbestekoa dela indarra jartzea, borroka honetan indarran jartzea, zati pandemia hau ez da bukatu eta pandemia honek jarraitu egiten du eta datu batzuk begiratzerik besteik ez dago. Gustatuko litzaidake, UNICEFek egin duen kanpaina bat, emakumeak eta sidaren kanpaina bateko irudiak eta horrela jartzea pixka bat kokatu dezagun, gaur egungo egoera edo nola da. Guk ezagutzen ditugunak edo, Josu Nanuen kasuan edo, badaukatenak virus hori badutena bizimodu normaltsua daramate, baina tamalez munduan ez da horrela. Eta orduan, gaur egun, ematen du, kutsaketa kopuruak edo portzentaia jeisten ari dela, sartu zaigulako sarketa daukaten sexu harremanetan babestu egin behar degula, baina munduan
tamalez oraindik ere toki askotan igotzen ari da. Nabarmen igo da azkeneko urteetan Asian eta ekialde Europan. Europan izugarri igotzen ari da. Ez dakit turismo sexuala den kontua, ez dakit oso ondo zergatik, baina izugarri handitzen ari da, eta oso nabarmen gelditzen ari dira berriz ere ahulenentzat egoera oraindik ere okerrago dela. Afrikan adibidez, egoera, jasanezina bihurtzen ari da, 2019an Afrika beltzean edo erdialdeko Afrikan edo horrela, kutsatutako guztien artean, 15 eta 24 urte arteko neskak izandu dira kutsatuen 25, laurdena. Baina populazioaren 10% bakarrik da. Beraz, adin horretako neska gazteak kutsatzen dira gehien. Eta ezin dugu saiestu horren atzean, ikusi daiteke garbi badagoela, sexu indarkeria dagoela, batzuek pentsatzen dutela babesik onena dala aurretikan harreman sexualik eduki ez duten gazteekin larrutan egitea, eta hori erabiltzen dutela ustez babestuko dituelakoan kontutan hartu ere egin gabe, haiek dian gazte horiek kutsatzen ari direnak dagoeneko kutsatuta daudelako, hori egiten dutenak. Eta 2020an munduan kutsatu berriak direnen artean, erdia gutxienez emakume eta haurrak direla. Orduan, oso larria da, lehen esan dugu, bakarrikan lotzen genuela, hasiera batean gure kasuan nik horrela bizi nuelako esaten dut, eta agian ez da hain zuzena, baina heroina konsumitzearekin eta xiringarekin, gerora homosexualekin, baina, edozein sarketa suposatzen duen, edozein praktika sexualak arriskuak dituela jabetu behar dugu, eta esan behar dugu, munduan dauden seropositiboen 67% Afrika beltzean bizi dela gaur egun. Afrika beltzean koronavirusaren aurkako txertoarik ez dago, ez dute eskura. Iesak edo virusak sortzen duen immunitate eskasi horrekin bizi diren hoiek aurre egin behar diote koronavirusari txertori gabe. Beraz, nire atalarekin bukatzeko, ikasi dezagun zerbait bizi izan dugun pandemiataz. Begiratu beharrean, gure artean, zuri aberatzen artean, dagoeneko COVID-aren kontra 80% txertatu gaitezken guztien artean 80% txertatuta gaude, ez ditzagun begiratu kulpableak, txertatu ez diren hoien artean, suposatzen da taldeko babesa dagoeneko beharko genukela, eta bideratu ditzagun txertoak behar duten milioika pertsona hoien ganazeatik. Egunero, milaka pertsona hoien artean aurrak kutsatzen dira ez dituztelako prebentzio neurririk. Beraz, elkartasuna berriz ere izango litzake mundu honek behar duen tresna botikarik eraginkorrena. Eta bukatu dut. Eta hementxe datu zaparrada guzti hau eta gero, Afrika beltzean zioen datu beltzak esango nukenik ere, naiz hori esaten dute ez dela zuzena, baino datu ikeragarriak, ez da, entzuten ditugunak, eta bai, badira pandemia gehiago munduan, eta gure pandemiarik gustokoena ekil. Eta zer esan, Alole Gorburen diskurso hau eta gero? Ez gustatzen bere kareta puroa pipatzen agertzen delako, baina berreskuratzeko modukoa izan da gaurko hitzartzea. Eta jarraituko dugu beraz pixka bat ere serkiei helduz, izan ere, egia da gaiz serioak mahai gainean badaudela, baina seriotasuna dautena, baina ospakizunetik zertxo bait ere bai, Euskararen eguna eta Nafarroaren egunaren atarian gaudela.
Eta nork ez du nafar izan nahi, izaten duten superzubia tarteko, Jadanik 6 jaiote duzu, jaiegun Espainiarra, ez 8, Ama Birjinarena, hori Espainiarra da? Ez, hori katoliko apostolikoa da. Bueno, tira, txiste txarrabek alde batera utzita zer da hau? Euskararen egunaren arira, Iruña dantza taldeak koreografia ere egin digula, Oskorriren kantarekin etzen duten nahikoa? Orain, koreografia ere bai. Esango duzu ez ederra drona, danborila ezain beste. Ai, baina gaur zertara etorri oten naiz ni? Txistua, Euskal Herria, Euskararen eguna. Albert Pla eta Espiza elkarrekin lotzera, zer iruditzen zaizue? Bagoaz, horretara, aurrera mesez, Oskorri Euskararen eguna, gora Euskadi redios, Albert Pla horrera mesez. Zer Euskal Lizake bere, gizkuntza ere lartzen duena. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Sí, senyor! Eskerrik asko, Albert Pla. Akaso batzuk ez duzte ezagutzen? Kotilatu pixka bat. Badakit nola etorreko zaizuen burura. Airbag pelikula ikusi altzen duten. Redios! Eta ze esan nahi nuen honekin, Mirenek nire atala ez baitu errespetatuko, baina helduko diot, azkenean Espitari buruz hizketan jarriko dut bestela, ikusiko duzue, hori bai zigorra. Albert Pla, eta ezkontza momentu benetan eskatologiko hori, nola jartzen zaigun zeruari gora begira, akaso irina izan daiteken hautsa gainean etorrita. Hautsa ez dakigu, benetazkoa den ala ez, edota paretatik raskatutako pintura pixka bat, baina izue. Txil mafiakoek inor ez dute uzten bere tokian. Hori alaxe da, eta zer esan dizuet, Euskara, Albert Pla, Espita, gauza gehiago baina entzun dezagun pixka bat zeren esango didazue bukaeran, pegadizua bada, entzun. Anoche de borracho te falté y hoy vengo a decirte que lo siento porque soy navarro como tú y nos conocemos del torreo. Ai, que no sé qué me pas, ni nafarra nahi zu bezalaxe, eta, pegatzen dula, Ziur, etxean, bueno, ez dakit, igual ez, baina edo, igual, bai. Kontua da, letra hauei heldu nahi izan diegula Euskara, Nafarraren eguna, eta zaka, han azaltzen zaizkigu txil mafiakoak kontu honekin. Beraz, alaxe helduko diote, zenbaitzuk behintzat hiriburu zaharrean. Esaten du abestiak ez dakit zer pasatzen zaidan, baina noiz ez dakizu zer pasatzen zaidan. Gehiagitze egiten ote dute zenbaitzuk gauez, hautsu batzuk hartu eta gero? Gora la chill mafia, le follen al nuevo punk. Gora la joyería, le follen a tu crew. Gora la golfería, le follen a las tour. Cuando haga pasta de una gira por Cancún. Ikusi duzu, dirua egiten dugunean Cancunetik bira bat egingo dute eta izorra dadila Last Tour. Zautzen duzu?
zenbat eta zenbat, kontzertu handi hauek, belodromoan, orain bat eta beste, garai bateko taldeak eta atzean zen presaute dauden, ez dakit ikusi zen duten Sutagarren txio bat, orain aste batzuk tira, enez honetan asko lurperatuko gai hauek konplexuak izaten direlako. Baina ikusten da hemen mezutxoak badatoz, lasturri aipamena, Nafarra naiz ni, baina benetako nafarrak ditut ni gogoko, hijito baldin batzera etzea oso interesantea eta. Te odio cuando eres mala, si me quieres te amo. Como esos jurros amando a Euskadi pero odiando a los gitanos. Eta zer gehiago? Txistu asko dituzu te baina maite zaituzte oraindik. Utasemo jekin dizkia eta oraindik enez hasi. Te echaron de la pared por chapas y por imbécil. Deja de ver la puta chapa o aprende a meterte speed. Utzi ozu ondokari txapa emateari eta ikasi espida jator kontsumitzen. Me silbaron y escupí, el amor es así. Te conozco bacalao, aunque vengas al pilpil. Que hago apología, vas diciendo por ahí. Sigo haciendo caso a tu amor. No te me achicopales esaten diate eman. Momentu baten esaten, eta ezakitzen, el atxeden aldi. Demasiados enemigos, primo, como Sin tener razón ninguna, con todo y todo el mundo me meto. No sé qué me pasa, pero cuando bebo, sin tener razón ninguna, con todo y todo el mundo me meto. No sé qué me pasa. Bueno, ez dakigu ze pasatzen zen txin mafiakoei, baina hemen apologia zenbaitzu ere egiten dituzte, baina egia da, azpi-azpian arakatu egin behar da, hori ere bai. Baina arakatu ezkero, bautela hemen mezu parea, batetik musika industriako enpresei zuzenduta, eta bestetik destroyer jarrera hori, ezta? Guk geure bidea egingo dugu, arau guztiak hausita, eta datozela zenbaitzuk beraien moralarekin, baina hori bai, zuria, jatorra eta euskalduna izan da, ezta? Bueno, akaso gaurko saioa hitz aipatu dugunean ere, halako mezu zera transgresoreak ere bazeto zen, eta ikusten da, belaunaldi berriak ere, zer esan ere badutela, gero ulertu, ala ez, hori bakoitzaren kontua izango da. Beno, eta hementxe ari ginen hitz egiten zarrez berriz, eta noski, nola ez esan, orain ere beste talde mitiko bat, etorri zaigu berriz ere, zein? Delirium Tremens. Terrible. Zeondo, Delirium Tremens, Ez que, ja, uste ez da gola talderik bizirik daudenik. Ez direnak berriz ere etortzen, pozgarria. Hogeita bost, hogeita hamar, eta zer gertatzen mutrikun, zera izen mota dagoen, ez? Hor gainera badaukazu bideo bat naroa igual daola probatzeko. Horrek harritu gintun, eta ez esan ezetz. Ikusi genuen, esango jo realizaziokoei ondo jarteko, Delirium iguala, 11. puntukoa, favorez, jarria zu hori, ze harrigarria da, ze iguala. Formolean dago. Eta droga txarra direla, Basta izez, Zau, igual, hogeita hamar urte beranduago, baino ez eta apologiarik egingo ez da kurritu ere, oraingoz. Hor dago, horixe lan berriagoa zen, entzutea pixkatxo bat gehiago.
Eta iritsi zaigu amaiera Delirium ekin amaitu dugu eta ibilbide luzeko programa izan dugu, baina urrungo astean ez bana izoker, ezakite hongo aran maran direktrizi begiratu diot, izan ere Zubian gaude eta Durangon gabiltza. Gertatzen dena da, saio marabilaso hau asteburuan zer ikusi egongo denez, ez dizuegu gehiagorik horretatuko. Hortxe utziko dugu! Ez, baina guk Ama Birjinaren egunean jai hartuko dugu. Utziko diot komentario horri hor airean. Tesa, nik ikusten nuen Ama Birjina eta Tesak egin dut. Zein duzu? Ze kanta. Ze Ama Birjina da? Garbine. Bai, guztiz garbi. Inmakulada. Hau, badakizuen miren, gogoratzen zate egutegi horiek bazeudenako latako bazara bakoitzai, Arantzazuko amana, hola? Ba hori da, gure miren. Bueno, jazta, hori beste programa baterako da. Bagoaz, amaitu dugu. Ondo izan, zaindu denak. Aio. No sé qué me pasa.